Bueno, gaur sartuko gara beste netzako oso garrantzitsuen toki bat, eta esan beste tokiaren gatik bazik eta hemen bizi den pertsonaren gatik, Maritxu. Bueno, sartuko gara. Egunon. Egunon. Bueno, liburutegia dugu, eskolako liburutegia. Eta, bueno, toki hau netzako oso esanguratsua da. Eta, lehen esan dudan bezala, hemen bizi den emakumea, asko maite dut. Eta horregatik, atera dut. Eta, bueno, hau dan, gogoatzen zeate Fraggle Rock nola zegoen arratoi jakintxu bat, bizizena, sabor, multzo batean eta Fraggle Rockeko biztanle guztiak aholkua eskatzen ziotela, eta berak gauza guztientzako erantzuna zuela, niretzako hori da Maritxu. Maritxu jakintxu.